Ez da gilekingo duzuen, baina azeria dagoen lekuan, normalean otsoa egoten da hurbil eta alderantziz. Horregatik, hainbat historiotan elkarrekin ageri dira. Eta historio honetan, azeria eta otsoa gosete ederra pasatzen ari ziren. Horregatik, egun batean, Urrubasako basoan zebiltzan paseuan, alde batetik bestera, eta lako batean, erreka baten ondoan jarri, eta tripa ukitu bitartean, alaxe hasi omen ziren. Gose derra dut, otsoa, nik askoz gehiago, nik ikona garria daukat. Eta lako batean, alaxe esan ziren azeriak. Otsoa, ikusi alduzu, horko gazta eder hori. Ze gazta, hori ez da gazta, hori jarria da. Otsoa, hori ez da ilargia. Ilargia askoz ere txikiagoa da eta txuriagoa. Horko hori gazta da eta gazta bikaina gainera. Otsoa, hain zegoen gozetua, idozen gauza sinesteko kapaza zela. Seguro altzaude azeria, ez aldia zu berriz ere gezurra esango. Ez ez ba, ez ez ba. Tala era, ala ere, egia bada ere. Nola iritsiko naiz gazta hortara ez badakitik erian. Erreza, otsoa. Intentzioa gogoa jartzea besterik ez duzu behar. Beira, zoa zerreka ondora. Asi ureraten, eta gazta poliki poliki hurbilduko da. Logikoa da, otsoa. Dantxe, otsoa, erreka ondora hurbildu. Eta lakoa zen bere gozea. Ura zurrupatu hasi zera. Ierreka erdi edan zuen. Erdia gehiago ez da. Eta antxe zegoen gazta madadikatura etzela aurrera ez atzera joaten. Eta lako batean. Sudurretatik, ahotik, belarrietatik, denetik. Ura hasi zitzaion, ura ateratzen, ur jauziak balira bezala, alde guztietala. Eta urak, geroz eta indar gehiago hartu eta... Zelaiak txikitu zituen banan-banan. Eta ez asmatu, zeinen zelaia topatu zuen bidetik. Peru eta Maritxurera. Eta antxe, garia, moztu errizutela, xikatzen jarri berria. Txukun, txukun. Urak eraman, eta zeriak. Gogoz egin zuen oiu orduan. Peru, Maria! Urak daroa zuen garia! Eta Peru eta Maria. Ueti, xiu! Saltoan, saltoan atera. Leioa zabaldu. Otsoa ikusi zutenean. Antxe hartu zituzten lehenengo gauzak ikusi zituzten akarraztelu hau eta beste. Korrika traumen ziren otsoaren atzetik. Eta urruti zeudela azeriak. Baserrirantz joan, baserriko ateak zabaldu. Eta berak bakar bakarrik janomen zuen baserriko. Oi askorik ederrena.